Bueno, arratsalde on danori hasingo dugu osoko bilkura. Bueno, lehenengo puntua daukagu, lehenengo eta behin esan, Jon Elektroniderraren bere egunean aurkeztu zuen idatzi ikusita, amatasunagatik atsedenaldia hartzeko ematen dien eskubideaz baliatuta, maiatzaren 16 arte egingo diren udalbatzar osoko bilkuretan, izango dituen bozkak Aitziber Aranber Uranga alkate-orde Andreari eskuordetu dizkiola. Orduan berak izango ditu Joneren botoa. Lehenengo puntua, daukagu 2023ko azaroaren 28an egindako bilerari dagokion akta onartzea. Orduan, aktaren aldeko botoak, hau batez. Bigarren puntua, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Elgoibarko Udalaren arteko lankidetza hitzarmenen luzapen onartzea etxez etxeko zerbitzua finantzatzeko. Kasu honetan, ikusita herritartasun batzordetik datorren diktamena, osoko bilkurari proposatzen zaio honako akordio hauek har ditzala. Lehenengoa, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Elgoibarko Udalaren arteko lankidetza hitzarmena luzatzeko onarpena ematea, hartara, etxeko laguntza zerbitzua 2024ko urtarrilaren 1-tik 2024ko abenduaren 31-ra finantzatzeko. Bigarrena, alkate Andreari eskumena ematea hitzarmena sinatu dezan, zein administrazio agiri baten bidez formalizatuko baita. Eta hirugarrena, akordio hau Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Elgoibarko Udaleko kontu-hartzailetza sailari jakinaraztea, legez ezarrita dagoen eran, eta halaber Gipuzkoako aldizkari ofizialean udalaren iragarki taulan eta udalaren gardentasun atarian argitaratzea. Zerbait esateko dakazue? Bai, Aitziber. Aldundia eta diputazioen artean sinetzen den hitzarmen honek zerbitzua, etxeko zerbitzua betzeko aukera bat galtzea suposatzen du. Hitzarmen honen helburua baldin bada etxeko erabiltzaileen arreta hobetu eta kudeaketa publiko eraginkorrago bat izatea, egin beharko dena da zerbitzu honek dituen efektuak, zerbitzu honen ondorioak ondo aztertzea, ebaluaketa kontinua baten bitartez, eta gero baldintza horiek edo efektu edo ondorio horiek ere bai, baldintza orokorrietan txertatu ahal izateko. Azkenengo hitzarmenaren indarraldia 2021-2023 artekoa da, ordutik hona aldaketa ugari izango genuke, edo xente aldaketa egon dira gure gizartean, beraz, horregatik handiogu, aukera paregabea galdu dugula hitzarmen honetan bekuntzak ezartzeko. Izan ere, hitzarmen honek ezartzen duen helburu horrei eragina daukate gure herriko etxeko zerbitzu horretan. Elgoibarren kasuan, etxeko zerbitzu honek zerbitzu mugatua dela iruditzen zaigu, hobekuntzak behar dituela iruditzen zaigu, udal esparruan egoera zein den ondo aztertu beharko dugu, datu zehatzak zeintzuk diren ezagutu beharra daukagu, zerbitzu hau eraginkorragoa izateko. Gure etxeko zerbitzuan hobekuntzak egitea posible dela uste dugu, eta nahiz eta zerbitzua esleituta egon, indarrean egon, tarte horretan ere bai hobekuntzak egiteko ere aukera badaukagu. Guk zerbitzu hau indartzea nahi dugu, zerbitzu honen garrantzia kontuan hartzen dugu, beraz, kasu honetan baietz esango dugu. Bueno, nik adierazi zurekin hitz egin genuen bezala, azkenean hemen hitzen dana dela udala eta aldundian arteko harremana. Gero udalak zerbitzu eskaintzen dio erabiltzaileari. Eta urtean zehar zerbitzu hori egokitzen joaten da, eta batzordetik pasatzen da, adibidez, pasatu gera, aste guztira, eta larunbat eta igandetan zerbitzu ematera, eta hori batzordetik pasatu zen. Datuak ere bai, batzordetik pasatzen dira, eta hemen dauzkat, batzordeko deialdi baten zeuden, 78 erabiltzaile daude, 45 dira emakumezkoak, 23 dira gizonezkoak. Kopagoan, azaldu zitzaizun bezala azkenengo onartu gendunean hitzarmena luzatzea urte betez, horrela eskatu dalako udaletik udal guztietan, kolore guztietako udalek egingo duguna da gure plenoetan akordio hau hartu,
guk erabekitzen dugu gero, beraiek ezarritako baremo horren barruan, hitzarmen horretan ezarritako baremo horren barruan, bakoitzak nola jokatzen doan. Elgoibarren kasuan adibidez, topea baldin bada 15-16 euro bitartekoa, Elgoibarren topea 14 eurotan dago. Hori gero, udal bakoitzak erabakitzen du, non jartzen da, baina gure kasuan adibidez, 68 erabiltzaietik 34 orduko 0,21 zentimo ordaintzen dituzte, orduko. Osea, erdiak orduko 0,21 zentimo. 1,5 euro orduko 8 pertsonak, 8 eta 13 euro orduko 8. Orduan, esan nahi dutena da, zerbitzua ematen den modua guk erabakitzen degula, eta orain itxera guazena dela, udalak nola diruz jasoko duan aldunditik zerbitzu hori, baremo horien barruan nola sartuko da, non hartu. Ez dauka erabiltzaileetan eraginik. Hori guk erabakitzen dugu, beste batzutan erabaki dugun bezalaxe, eta batzorretik pasatu den bezala. Baldintza orokorrek bai aldundiak erabakitzen ditu, baina horrek bai daka eragina gero herrietan erabiltzen diren egiten den zerbitzuan. Eta kasu honetan, errebisatzen baldin baditugu, gure etxeko zerbitzuan baldintzak ikusiko ditugu 60 urtetik gorako erabiltzaile bakarrikan hartatzen direla, mugatuta dago astean jartzen diren ordu kopurua, osea hainbat eta hainbat baldintza hobetzeko aukera daukagu. Eta esaten duguna da, ez da zerbitzua esleituta egon, eta hondikan 2021 badazkagun beste 2-3 urte hori hobetzeko, datuak behar ditugu, datu zehatzak behar ditugu, ze erabiltzaile mota, zeren eta badakigu errealitatean, 60 urte horietatik gorako eta gutxiagoko pertsonak egon ditzen dira beharrean. Orduan, bai dago aukera moldatzeko baldintza horiek egokitzeko egun ditugun beharretara, eta noski horretara joango gera, baina bai behar ditugu datu zehatzak, ez bakarrikan datu ekonomikoak zenbat ordaintzen duan erabiltzaile bakoitzak, baizik eta orokorrean baldintzak zeintzuk diren. Eta horrek eskatzen du lanketa berezi bat, bai gizarte arloko teknikariekin eta baita beste inguruko datuen inguruan ere bai berdina. Baina esate dizuten bezala esleipena udalak itzen duanean, ez da gaur onartzen duguna. Udalak esleipen bat itzen du, eta gizarte zerbitzuetako teknikariak guri batzordetan hori azaltzen digu nola egingo dugun proposamen bat ekartzen du, eta proposamen hori batzordetik pasatzen da, eta gero plenora etortzen da. Baina orain egitera guazena da, udalak aldundiarekin egiten duana. Osea, beste gestio bada. Hitz egin dezakegu beste horretaz ere bai, baina momentu honetan horretaz ari gera. Gure kasuan, aurreko urtean erabaki genuen, 5 egunedatik, asteko 7 egunetara pasatzea zerbitzua, eta gero eta gehiago dia horretara txikitzen dianak. Datu gehiago ere ematen jarraitzu dezakegu, baina hori hurrengo lizitazio etortzen denean eztabaidatuko genduke. Bai, hau da, udalak aldundiakin jarraitzen duan hitzarmena, udala jasotzeko aldunditik bere aportazioa ekonomikokin. Gero udalan gain gelditzen da, horretaz gain zenbat jartzen duan. Eta gure kasuan, gure gain hartzen dugu, kasu honetan, 0,1-tik 15 topera, udala bere gain hartzen ditu, gastuiek eta hola da gestioa. Besterik ez hori nahi nuen argitu. Ez daukala zerbitzuan eragin zuzena horretan jarraituko degula. Bai? Bai, alde bozkatuko du, badakigu hitzarmen orokor badela eta alde bozkatuko du. Ez dugu nastatzen, baina bai dakate lotura batak eta besteak, baina argi daukagu zera egiten gaur bozkatzen. Hortak ez dakagu zalantzarik. Baina gestioan importantia da argi gelditzia zertan ari geran gaur. Gaur ari gera, udala eta aldundian arteko erlazioan ze diru ekarpen egongo dan. Eta zerbitzuan erabiltzaileen ganeokiko duan eragina, etorriko da hurrengo lizitazioan. Bozkatu ingo dugu. Orduan goazen bozketara, proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Hirugarren puntua, 6E, El Pilar eremuaren xedekapen astelana behin betiko onartzea. Ikusita lurralde batzordetik datorren irizpena, osoko bilkuari proposatzen zaizkion akordioak ondokoak dira. Lehenengoa, Elgoibarko EH Bilduk aurkeztu duen alegazio idatziari erantzuna ematea goian aipaturikoaren arabera. Bigarrena, 6E El Pilar eremuaren xehetasun azterlana behin betiko onartzea. Hirugarrena, behin betiko onarpenari buruzko akordioa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Eta laugarrena, interesdunei akordio hau jakinaraztea legez ezarrita dagoen eran.
Zerbait esan nahi badezue, txikitik admiraziko ginake, Aitziber, zer? Bueno, lehenengo esan EH Bilduk ez duela momentuz jaso alegazioa buruzko idatzizko erantzunik. Azaroan 16an erregistratu genituen alegazio hauek eta hilabete baino gehiago pasat handikan ez dugu jaso. Iruditzen zaigu dokumentazioan, plenuko dokumentazioan jasotzea erantzuna hori baino gehiago espero genuen, behintzat ez dugu uste bide egokia denik, izan ere eskaera ofizial bat egiten denean, eskatzen da bai erantzuna ofiziala izatea. Kasu honetan plenuan azaltzen den dokumentazioan oinarritzen baldin bagera, EH Bilduk egindako alegazioen atal batzuei ez zaie erantzuten eta ematen den erantzuna ere bai kontra esangorra da edo kontra esanetan erortzen da. Alde batetik ez zaio erantzuten gure alegazioko bi atalei. Bat izango litzateke Elgoibartarren aparkaleku beharrei buruzko azterketa bat egitearena eta bigarrena izango litzateke egoitza horren ekipamendu horrek beste leku batetan kokatzeko azterketa egitea. Eta gero erantzunean, hemen azaltzen den erantzunean oinarrituta, erantzunaren lehengo zatian aipatzen da ez dagoela aparkaleku murrizketarik, hau da, bere kopurua bere horretan mantentzen dela, baina 2022an Aldundiarekin udal gobernu honek sinatu zuen hitzarmen horretan 70 eta 150 aparkaleku izango zirela, 70-150 arteko aparkaleku kopuru bat izango genuela aipatzen zen, hori izan zitzaigun eta horrela saldu zitzaigun, eta orain Pilarreko detaile txosten horretan 70 eta 110 izango direla aipatzen da. Pilarreko txosten horren helburua badakigu ez dela zenbat aparkaleku izango diren ezartzea, hori argi daukagu, baina argi azaltzen da ere bai murrizketa bat egongo dela. Erantzunaren bigarren zatian, jartzen du zestra azpiko solairuetan orain artean planteamenduak onartzen zituen erabilerez gain, ekipamendu erabilera onartzen du zestra azpiko lehen solairuan. Hau da, inbiztuki onartzen da, orain arte aparkalekuetara bideratutako zati horretan egoitzaren ekipamendu batzuk joango direla. Beraz, onartzen da, lehen aurreikusten ziren aparkalekuak baino gutxiago izango direla. Espazioa berdina da? Bai, baina erabilera ez da berdina. 2022an gainera ziretutako hitzarmen horretan, aipatzen zen, aparkalekuaren kudeaketa udal eskumenekoa izanik eta udal titulartasuneko ondasuna izanik, Elgoibarko udalak zehaztuko du bere eskumenen eta beharren arabera. Zeintzuk dira Elgoibartarren beharrak? 2022an esan zitzaigun, aparkaleku horiek zijoazela Urasandiko eta herriko aparkaleko beharrak asetzeko edo helburu horretara zijoazela. Baina kasu honetan, enpresa pribatu baten beharrak lehenesten dira. Ekipamendu horiek beste leku batetan kokatzeko azterketa bat egiteko eskatzen dugunean, azterketa bat egiteko eskatu dugu, ez dugu esan aldatzeko, baizik eta azterketa bat egiteko eskatzen dugunean, esaten zaigu, horrek enpresaren lana konplikatzen du. Nola eskatuko digu enpresa pribatu bateri beste alternatiba bat eskaintzeko? Ez da berdina 70 aparkaleku izatea, ez da berdina 150 aparkaleku edo 110 aparkaleku izatea Elgoibar batentzat, ez da berdina. Eta gainera, erabaki hartzen baldin bada, herritarren aparkaleku beharrak kontuan hartu bagabe, kasu honetan kontra bozkatuko genuke. Andrea? Bai, guk uste dugu hemen EH Bildu partetikan pixkat dagoela ez ulertze bat. Xehetasun azterketa batetan ez da inola ere aparkalekuen zehaztapena egiten. Hor, jatorrizko xehetasun azterketan eta ez honetan ez da horrelakorik egiten. Xehetasun azterlan batetan bakarrikan zehazten da eraikinak kokatutako den gehieneko perimetroa, altuera, volumena eta erabilera. Eta kasu guztietan maximoak aipatzen dira. Aparkalekuari dagokionez, jatorrizko xehetasun azterlanean eta honetan jarraitzen da esaten 5.800 metro karratu erabiliko diala aparkalekuak egiteko. Bai ematen da aukera leku horretan beste erabilera emateko, baina ematen da aukera, ez dugu esaten erabiliko dala hortarako. Bakarrik esaten da
5.800 metro karratu horrek erabilgarria izango diela aparkalekurako eta beste erabilera sozial batzuetarako. Guk ez dugu ulertzen zelan egiten dozue zaintza azpiegitura batetan ematen diozue lehentasuna aparkalekueri. Osea, guk ulertzen dugu ematen baldin badaukera, gero baloratuko dugu zertarako erabiliko da, baina momentu honetan, xehetasun azterketa honetan ez da esaten eserrez, ez zenbat aparkaleku egingo dian eta zertarako erabilera egingo da. Bakarrikan ematen da aukera. Bueno, 2022ko hitzarmen hartatik aurreikuspen horretatikan ona proiektuan aldaketak daude. Xehetasun azterketan ez dela aipamenik ez dela aparkalekuen kopurua sartzen hori izan dugu, badakigu horrela da, baina horrek esan nahi du, apoan egingo dira aldaketa batzuk egingo dira obra horren aldaketa horregatikan. Beraz, aldaketarikan ez dagoela esaten dozunean, guretzako gezurra esatea da, ez da egia. Ez da egin, gainera, aparkaleku herritarren beharren inguruko aparkalekuen azterketarikan ez da egingo ere ekipamendu hori beste leku baten kokatzeko ere inolako azterketarikan. Zergatikan? Igual bat zegoen beste aukera bat, baina ere ez da aztertu nahi ere izan. Eta Pilarreko txosten horretan azaltzen da, zestra azpiko solairuen erabilera aldatzea. Xehetasun azterketa horien bidez, -1 sotoko solairuen ekipamendu komunitareko erabilera kokatzeko aukera ezartzen da, aparkaleku publikoa behar izanen programa honetara egokituko da. Txosten berean jartzen du, ibilgailuen aparkaleku itxi bat prestatuko da 110 plazako edukierarekin. Azaltzen da. Beraz, esaten dugu, erabilgarritasuna ez da aldatzen, baina erabilera bai aldatzen da. Zeren, kasu honetan, azpisolairuko espazio hori berdina da, baina aparkalekuetara bideratuko den espazioa txikiago izango da. 5.800 metro karratu hor mantentzen dira, baina kasu honetan, horietako zati bat egoitzaren ekipamenduetarako erabiliko da. Beraz, herritarrentzat zen espazio horren zati bat, enpresa pribatuen beharretara bideratuko da. Beraz, hasierako proiektutik 150 aparkaleku zirela esan zitzaigun, Pilarreko detaile txostenera itzirera 40 aparkaleku gutxiagorekin, orube publiko bat diputazioare eman diogu, guztiora den orube publiko bat diputazioare eman diogu, bertan kudeaketa finantzazio pribatura bideratutako egoitza bat izango dugu, eta gure herriko aparkaleku bat egiteko espazio horren zati bat enpresa pribatu baten beharretara edo behintzat berari emateko aukera hor jartzen da txosten horren arabera. Beraz, uste dugu gobernu talde honek makurtu dela edo makurtu dela bai enpresa pribatu horrek ez jarritzaken baldintza horietara edo behar horietara. Bai, Andrea. Bueno, lehenengo gauza argitzeko, Errezabal egoitza publikoa izango da, diputazioa publikoa da. Gestioa pribatu izango da, ero ez da izango, hori ikusiko dugu, baina plazak publikoak izango dira. Orduan, ez esan pribatua izango dela. Hori alde batetikan. Bestetikan, guk balorean jarri nahi dugu, Errezabalera ekina egin zenean, gu badakigu erabilera soziala, ero dakan erabilera hortarako, ez dela beharrezkoa aparkalekuak eukitzea. Aurreko gobernuak eta teknikariak, udal teknikariak baloratu zuten aukera zala momentu honetan aparkaleku bat egitea Errezabal egoitzaren azpian. Orduan, hortarako lan egin gendun eta lortu gendun hori egitea. Eta hori jarraituko dugu egiten. Aparkaleku publiko bat egingo da Errezabal azpian. Hori horrela da. Gu bakarrikan esaten dugu. Hemen eztabaidatzen ari gerana da erabilera sozial bat eukiko duen eraikin batetan aparkaleku batzuk egingo dira eta bakarrikan gaude eztabaidatzen zenbat aparkaleku egingo dian ero ez dian egingo. Eta gero, zuek egiten dozuen irakurketa dala enpresa pribatu batentzako hobekuntza, para mejorar o para en bien de la empresa privada, hori ez da horrela. Guk egiten ari gerana da Elgoibartarrentzat aparkaleku batzuk egitea. Eta hori udal honek lan egin du hortarako. Ez du egin enpresa pribatu batek beregana inolako etekinak eukitzeko.
guk bai batzordian eta bai gai hau lantzeko ekizen duten bileran, teknikariekin eta udal zinegotziarekin oso garbi utzi izan zertarako erabiliko dan, bai eraikina eta bai beko solairua. Eta gu mantentzen dugu esaten, xehetasun azterketa plan honetan, ez da ezer aldatzen, bakarrikan maksimo batzuk ematen dira, eta mantentzen da bai aparkalekua eta bai erabilera soziala. Ez da enpresari ezer ematen, eta ez da interes pribaturikan hemen defendatzen. Hemen defendatzen duguna da Elgoibartarren interes publikoa eta erabilera sozial bat. Dugu, bai, bitxan dauki dozu ez bakoetzak, ez bitxan da inditzu beste erakundetan bezala, hola esan mantendu dugu. Orduan proposamenaren aldeko botoak, kontra, 10 alde eta 7 kontra. Laugarren puntua, alkatetzak eman duen ebazpenen berri ematea, 2023 ekitaldiko aurrekontuaren kredituak, kreditu transferentzia bidez aldatzeko 723 zenbakia duen espedientea onartzea. Ebazpen honetan, transferentzien proposamen bat onartu da, 30.000 euroko kopuruakin, eta bajak ematen dira etxebizitzen konserbaziorako partidatik, eta jasotzen dian altaen partidak dira kultur jarduerak, eta esan bezala 30.000 euroko kopuruarekin. Bueno, bakarrikan esan, etxebizitzan konserbazioko diru lerroa sartzen da aurrekontuetan. Lehenengo gazteei alokairua sustatzeko diru laguntza bat sartu zen, gero etxebizitzako konserbazioko diru laguntza bat sartzen da, ez da erabiltzen, ez da gastatzen, argi dago etxebizitza politikan izugarrizko arazoa daukagula eta zerbait ondo egiten ari ez dela, nola izan daiteke Elgoibarren ditugun beharrekin diru hauek gastatu gabe gelditzea edo erabili gabe gelditzea, argi dago arlo hau ez dela bere horretan sustatu, behar bezala sustatu, iruditzen zaigu ere bai, nolabait ere bai, agerian jarri dezakela bai, familia edo pertsona batzuen egoera ekonomikoa zein den, zer eta egon daitezke oraindik bere etxebizitza konpontzeko aukerarikan ere ez dutenak, beraz horrek azterketa sakon bat eskatzen du, eta kasu honetan, alkatetzaren ebazpen baten bitartez, erabaki bat hartzen da, etxebizitza konserbaziora bideratutako 25%, hau da, laurden bat, jaietara edo bideratzea. Argitzeko, hemen diru laguntza lerro bat ateratzen da, aurkezten da jendea, eta soberan gelditu da diru bat, prozesua bukatu danean. Bestela ere, hori ja aurten, ez genuke gastatuko orduan iruditzen zaigu erantzukizuneko ariketa badala, aldaketa hauin, eta behar dan toki baten jartzea. Eta guretzako urte bukaerako ferian, lehen sektoreri matezaion bultzadan diru hori behar basan, ondo erabilia dagoela, bertan eramatea, gastatuko ez dana. Abenduara iritsita, diru laguntza lerro hori aterata eta zuriketak eginda jakin badakigunean diru hori bestela ere bai berriro itxula pikura bueltauko zanean. Ez da besterik ez. Aurrerantzean jarraitu dezakegula beste neurri batzuk sustatzen etorri proposatu eta landuko ditugu elkarrekin. Beti esaten dizugu guratea zabalikan dagoela lankidetzarako. Eta aurrengo urtean diru laguntza hauek ateratzera goazenean oinarrietan egin zuen proposamenak eta landuko dugu elkarrekin nola hobetu diru laguntza horien oinarriak egunean diru laguntza guztia agortzeko. Zuen proposamena sartu eta hori lortzen badegu, hurrengo urteko abenduan, pleno honetan txalotuko dugu zuen proposamen horiei esker izan dela. Dirua soberan dago, baina zergatik dago diru hori soberan. Ez dalako beharrezko esfortzu bat egin, ez dalako behar bezala sustatu, ez hori adarazo, beharra egon badago. Baina ez da iristen jende horregatik arazoa, kriston arazoa dakagu. Eta orduan, dekretu bidez erabaki hori hartzea, zilegi da nola ez, eta beharrak egon badaude, baina iruditzen zaigu lan honetan, kriston lan egin behar dakugula, arlo honetan etxebizitza politika aldatzeko eta hobetzeko. Eta ez da soberan dagoanikan, baizik eta diru hori ez da iritsi behar den lekuetara.
Ados egon gaitezke arazo bat eduki dezakegula eta berriro esaten dizut, hurrengo diru laguntza lerroa ateratzen denean, atea zabalik edukiko duzue zuen proposamenak txertatzeko eta zuen proposamenei esker lortzen badegu diru lerro partida oso hori txertatuta eta gortuta egotea, hemen hurrengo abenduan txalotuko dugu zuen neurriei esker izan dela. Oraindik ez dugu lortu elkarrekin akordio batzuetara iristea, zuen kritiketatik haratago ez dugu lortzen haratago jutia, aurrekontuetan ere zuen neurri asko txertatu ditugu, baina zuentzako ez da nahikoa. Bueno, aukera asko dauzkagu elkarlanean aritzeko, legealdi hasiera da. Gonbidatzen zaituztet urtarrilean proposamenak ekarri. Begiratu aurtengo oinarriak eta urtarrileko batzordera ekarri proposamenak. Eta aztertuko ditugula, hori nire konpromisoa hartzen dena pleno honetan. Ez eduki zalantzarik, horrela ingo degula. Bueno, pasoko era 5. puntura, kasu honetan alkatetzak emandako ebazpenen berri ematea, alkateak Gipuzkoako Ur Kontsortzioan dituen karguak eskuordetzea. Kasu honetan ebazpena da Jozu Behorreros alkate ordearen esku ustea Gipuzkoako Ur Kontsortzioko batzorde exekutiboko kide eta Gipuzkoako Urak Aguas de Gipuzkoa S.A. Sozietateko Administrazio Kontseiluko kontseilari karguak. Horren berri ematea. Ez badago ezer honetaz komentatzeko, azkeneko puntua, eskariak eta galderak. Zerbait da kasue komentatzeko. Ez, bueno, nik komentautu nahi dut, legealdi plana ja martxan dakagu, indegu, urtarrilean hasiko degula bilerak egiten, zuek izango zeratela lehena bilera horietan, urtarrilean 8ko tokiko gobernu batzar egin beharrean, monografikoa ingo dugu legealdi planan inguruan, ze aurre ikusten dugu teknikoki gairik ez dela egongo garai horretan, eta jungo gerala hitz egiten. Aurkeztuko dizuegu urtarrilean 8an, bai? Bialduko dizuet ere gaur ez bada bixar, bueno, ze helburu orokorrekin indegun, ze helburu estrategiko dauzkagun eta ze akzio eramango dian, bai? Bueno, eta ondo pasa egun hauek, disfrutau familixan, gozatu eta